zenbat oztopo eta ezintasun euskarazko murgiltze ereduan matrikulatzeko. Zenbat familien amets, gogo, ilusio eta eskubide alboratuak urtetik urtera. Zergatik, zergatik desberdintasun hori, zergatik bazterketa hori, zergatik zigor hori. Bada garaia auziari irtenbidea emateko. Udalaren bete beharra eta ardura da Iruñeko biztanleen eskubideak bermatzea. Baina ez hori bakarrik, gizarte kohesio eta elkarbizitza bermatu behar ditu udalak. Belaunaldi berrie euskara ezagutzeko aukera eman behar zaie. Iruñan dugun egoera diglosikoa aintzat hartuta, murgiltze eredua da bidea. Zeinak hizkuntza gutxitua lehenetsiko duen. Ikerketa guztiek argi utzi dute elebitasuna eta eleaniztasuna bermatzen dituela murgiltze ereduak. Euskararen ordenantzak hala jasotzen du bere 26. artikuluan. Aur eskolak edatzeko plan orokorraren barruan, euskarazko aur irakaskuntzarako eskaerak aintzat hartuko dira. Ahal den moduriko berenean bermatuz gurasoek euren semealabendako hizkuntz eredua hautatzeko duten eskubidea. Zentsura mozioa aurkeztu zenetik 374 egun pasa dira. Ia urte bat politika aurrerakoiak egiteko asmoa duen udal gobernuarekin. Aurreko ikasturtean aurreskolen aferan mugimenduak egiteko tarte gutxi zutela jakitun gara. UPN-ek dena bideratua utzi baitzuen eta matrikulazioa gainean baikenuen. Gai izanen dira egungo agintariak UPN-ek egiten zuen politika gris hori bere egiteko. Akordio programatikoan aurreskolen afera sartu zuten, suposatzen dugu konponbidea bilatzeko helburuarekin. Joseba Asiron alkate jaunak ere, adierazpenak egin zituen, esanez, auzo guztietan bermatuko zela euskaraz ikasteko aukera. Urteak daramatzagu mobilizatzen, eta halaxe jarraitu behar dugu, zoritxarrez 2024. Urtean. Izan ere, agerian geratu den moduan, ez dago euskaraz ikasteko aukerarik Iruñeko auzo guztietan. Arduradun politikoak aldatzen badira ere, eskolen egoeran ez da halakorik, edo are atzera egin dugu. Auzo askotan ez dago euskarazko eskaintzarik eta murgiltze giroan aurreskola bakarra dugu, UPN-erekin bi ziren. Horretaz gain, bi adarreko sei aurreskola sortu badira ere, ez dute euskalduntzekoa ziurtatzen. Egia da, orain urte batzuk egoera hobetu zela, baina legegintzaldi bakarra iraun zuen. Eta aurren hezkuntza ezin da aginduko duenaren nahien araberakoa izan. Hitzetatik ekintzetara pasatzeko garaia da. EH Bildu, PSN, PSOE, Geroa Bai eta Kontigo Zurekin alderdiei, alegia gehiengoari, eskatu nahi diegu irtenbidea adosteko. PP eta UPN-eri adierazi nahi diegu ez dezatela zangotrabarik jarri. Behingoz, Iruñeko auzo guztietan aurreskola euskaraz jartzeko modua adostu dezaten. Horregatik, abenduaren 11 manifestazioa egingo dugu, Iruña eta Iruñarriko jendea 5:30 gurekin batera mobilizatzera deitzen dugu gure aldarrikapenei aurpegia jartzeko. Parlamentuaren paretik abiatuko gara, aldarrika dezagun ozen aurreskolak euskaraz auzo guztietan.